Giro lasaia izan dugu, astean zehar krisiak eraginda edo ez da anu eta beteko ez da gutxiago ere, sarrera guztiak ez dira salduko, baina derbietan gertatzen den bezala, giro ona goizean goizetik, ausartenak jadakaletan barrena dira, eguraldiak ez du asko laguntzen, eta pixkanan aldarte honean bitaldetako zaleak alde zarrean elkartzen ari dira. Ez dago, favorito garbigi gaurko partidurako, baina bakoitzak bere askoari egiten dio arre. Ralak, lauta utz. Atletikak bat abi. Zea ikusten dugu pixkat komplikatu egia esan, baina bueno, real, ni realeko izan da, pentsatze errealak irazik gula bentsat. Errez baki, usinek irazi da ben, ozak, errez, errealak. Bai, bat iru amaitiko da, ikusiko zu. Derbia, suposatzen dut jokalaria motibatu datako diela, eta ber, irabazten dugun taldeak. Giro lasaia zaleen artean, baita zuzendaritzen artean ere, une honetan bi taldeetako partaideak bazkaltzen ari dira Oiartzunen Josu Urrutia eta Jokin Aperribai, itzaspertu edarra dute 8 iritsi bitartean.